Makina bat leku denboraren makinak ditu. Bitxorren gailua, fantasien gordailua. Goizean bisitatu dugu Anbotoko mari. Gauean esango diogu Gabon Kleopatrari. Koordenadak sartu eta ekin lekua badako etorri gurekin. Marte edo Saturnora aukeratu zu sartu nora. Makina bat leku denboraren makinak ditu. Bitxorren gailua, fantasien gordailua. Aintzinako zazpi mirariak, altxerri eta ekaineko biztanleriak. Persepolis eta Machu Picchu, Alibaba eta Txano Gorritxu. Makina honekin zeinen den erreza. Korrika ikusi du Tyrannosaurus Rexa.